Jaun Andreok, egunon deizuela guztiei. Ongietorriak izan zaitezte ekitaldi berezi honetara. Berezia gaur hemen entzungo ditugunengatik. Berezia, eta berezia ere, batzar baten bigarren zatian gaudelako, bai, duela ordubete eskas Eusko Alderdi Jeltzaleko herrialde batzarrak Gipuzkoaren etorkizunerako garrantzitsua den erabakiat hartu du. Hurrengo foru hauteskundeetan Eusko Alderdi Jeltzaleko zerrendaburu izanen da Markel Olano Arrese. Gaur egungo Gipuzkoako diputatu nagusia. Zorionak, Markel, zorionak. Eta ongietorri ere udal hauteskundeetan Eusko Alderdi Jeltzaleko zerrendaburu gisa Gipuzkoa guztian barna azaldu diren, dauden zerrendaburu diren alkate eta alkate gai guztiei. Ongietorri zuei ere bai. Eta bereziki ongietorri eneko, bereziki ongietorri zuri, 28 urteren ostean, Donostiari alkatetza berreskuratu zeniolako Eusko Alderdi Jeltzalearentzat, eta gainera etorkizun abertzalea emanen diezulako, ongetorri. Eta hoy vamos a hablar de futuro, sí, y vamos a hablar y mucho de futuro, porque queremos hablar del futuro del país, queremos hablar del futuro del territorio, queremos hablar del futuro de los municipios, del futuro de las personas que conformamos este pueblo, y queremos hablar de construir futuro. Sí, vamos a hacer y lo estamos haciendo, estamos construyendo futuro. Y lo queremos hacer trayendo el futuro al presente. Lo queremos hacer además de manera compartida, cuidado, con la gente y sin dar la espalda a los organismos del territorio. Queremos hablar de los cambios que se han dado y se están dando en la sociedad y cómo pueden ser una oportunidad para hablar de futuro estos cambios. Queremos dibujar un nuevo futuro para Guipúzcoa. Un futuro que se llama igualdad entre hombres y mujeres. Un futuro que se llama diversidad. Un futuro que se llama envejecimiento. Un futuro que se llama cambio climático. O industria digital. Un futuro que se llama globalización. Gaur Gipuzkoak plan politiko berri bat behar du. Gaur Gipuzkoarrekin egiten den politikagintza berri bat behar du. Gaur hemen zuekin, hasten gara idazten, etorkizuna. Joseba Egibar, zeinen garrantzitsua den, nazio ikuspuntutik, etorkizunera begira jartzen jakitea, eta gertatzen ari diren aldaketak ongi ulertzea. Zatoz plazara. Joseba Egibar. Zurea da hitza. Zezen plaza moduko jarri dute gau. Martxan dago? Bai. Etorkizunari buruz edo geroaldiak aurreratu. Ez dakit, Letek bere garaian idatzitako abestiura, nik ez dut amets handirik, zeru ederrik eskaintzen, eta jarraitzen du, esanez, ez duela halako berba oitz lodirik etorkizunari buruz egina, ez? Eta hemen etorkizunari buruz hitz egitera gatoz. Eta beak, bersoietan esaten ditu beste gauz batzuk ere, aspaldi utzi zuela atzean, da ez zuela bat-bateko librakuntzan sinisten, eta, etorkizuna eraikin behar zela, hori da gure egitekoa. Azkenean, zerrendaburuak aurkeztera gatoz, bai lurralde mailan, eta baita ere, behintzat gaurko saio honetan, 25 herrietako zerrendaburuak izango dira gurekin, zaudete gurekin. Eta aspaldidanik, ezaguna da gure alderdi barruan, filosofi moduan, etorkizunari begira, herri hau maitatzen duenak aldez aurretik baduela beste baldintza bat, maitatu ahal izateko
ezagutu behar dela herria, eta herritar guztiak errespetatu. Eta errespetu horretatik abiatuta, herria maitatuta, proiektuak aurkeztu behar direla, arazoei aurre egin behar zaiela, proiektua bideragarriak aurkeztu behar direla, eta azkenean datozen edo datorren belaunaldiari ere etorkizuneko bide bat martxan jarrita utzi behar diogula. Bueno, hori da gure egitekoa, baina ez gea beste herriak bezala. Ez dakit gehiago gean, o gutxiago gean, baina propioak bagara. Gu herri honetako seme-alaba gara. Euskera da gure aberria eta hizkuntza. Eta iparraldekok edo hegoaldekok azkenian hautetsi bakoitzak jakin behar dugu gure egiteko horretan, eraikuntza fase horretan, hemen egiten dunak, handikan egiten dunak, azkenian herri bat jasotzen ari garela. Gure aberria eraikitzen ari garela. Horregaitikan, geroa hitza ere asko gustatzen zait. Geroa hurbildu, aurrikusi, ze erabaki hartu behar ditugun gaur eta hemen, kontutan eukita ze herri eta ze estatutan gauden. Zati, badirudi astu iten zaigula. Ze Europan gauden. Europa lotxatuta dagoen Europa bat, bere eraikuntza politikoa kilikolo dagoen garai batetan. Ez dute beharraina sinisten, gu sinisten dugun tamainan behintzat Europa horretan, Europa politiko horretan, ze estatutan gauden. Kataluniako preso politikoak, Alsasuko gaztekin egiten nahi den bidegabekeria, injustizia, hori ere gure ingurua da. Gure ingurua eta gure herria da. Gure arazoak ere badira. Horregaitikan, aberria, herria, maitatzeko ezagutzea ezinbesteko baldintza den bezala eta personak errespetatu behar ditugu gure herri proiektuak sinesgarritasuna eukidezan hortarako aurkezten zaituztegu. Da hemen zaudete gaur, Mark Lolano eta Eneko Goiaz aparte, beste 24 hautagai ere, 24, 25 momentuz behintzat, aukerak eta ina dago zuen uri erakundetan, eta zuek izango zerate zerrendaburu. Ni zuek guztiak aurkeztera natorkizue. Eta aurreko aurkezpen batean, Tolosan olatzekin komentatzen genuen bezala, zuek zeate gure balio erantzia. Azkenean politika egiteko gertutasun hori benetakoa da nala ez, herritarrak bere lantzen ematen dute. Da gertutasuna ezinbestekoa da politikan eta herrigintzan. Gertutasuna, jakin arazoei aurre egin behar zaiela, bihotza eta burua uztartu zuen ekimenean. Eta azkenian jakin herri berdineko seme-alabak zeaten ez garenez, guztion artean eraiki behar deula gure proiektua. Herri proiektua, gure ekarpena Eusko Alderdi Jeltzalearen eskutik. Eta aurkeztera natorkizue. Momentuz, gure uri erakundetan erabakiak hartuta daudenez, momentu honetan, bertan uste danak zaudetela, eskatuko nizueke izena aipatu orduko zutitzea, txalo batzuk jaso ditzazuen, eta horrela, hasiko gea han mutur-muturretik Irunen alkatetzarako izango dugu Xabier Iridoi. Hondarribin Txomin Zagarzazu. Pasaian Naikari Otermin. Astigarragan Zorione Etxezarraga. Lasarte Horian Jon Antxordoki. Andoainen Maria Jose Izagirre. Maria Jose. Tolosan gure alkatetzarako hautagaia Olatz Peon. Iruran Ana Leunda. Ibarran Itziar
Jauregi. Bilabonan, Maite Izagirre. Beasainen, Aitor Aldasoro. Urretxun, Jon Luki. Arrasaten, Maria Ubarretxena. Bergaran, Elena Aldete. Eskoriatzan, Joserra Zubizarreta. Aretxabaletan, Unai Elkoro. Zoraluzen, Iker Aldazabal. Mutrikun, Jose Angel Lizardi. Eibarren, Josu Mendikute. Nabilen, Elgoibarren, Ane Beitia. Azkoitian, Javier Zubizarreta. Getarian, Aitor Urresti. Aian, Nekane Arrizabalaga. Zarautzen, Xavier Txurruka. Eta Donostiarako gure alkategaia, Eneko Goia. Eta Gipuzkoako Foru Aldundirako diputatu nagusi izateko Markel Olano. Guztioi, hautagai zareten guztioi eta izango zareten guztioi, mila esker. Bestea beste, da errepikatzen ez nahi espertuko, zeuen burua baino beste zerbait maite dezutela erakusten dezutelako. Herria maite dezutelako. Beraz, mila esker. Izan zorion zutanak eta bizi pozik. Gora Euskadi eskatuta. Gipuzko buru batzarreko lehendakaria Joseba Egibar. Bueno, 12 hilabete dauzkagu udal eta foru hauteskundeetarako, 12 hilabete lan asko egin beharra, nola eginen dugu lan hori? Nik badakit zeinek erantzuten aldidan oso ongi, saltsero batek, saltsa guztietako perresila denak. Alderdiak eta Gipuzkoako diputazioak, foru aldundiak esaten duenez, sartuta ere ibiltzen da beti. Bazterrak nasten, zentzurik onenean. Imanol, lasazutaz ari naiz. Foru hauteskundetako kanpainaren taldekidea, Imanol. Imanol. Hace fama. Bueno, besteek esaten dute, nik esan dutena, kuidao. Uste dute, adini beritsukoa garela, ez? Atzo galdetu nuen eta uste 2 urte zarrago zehala, baina, bueno, hortxe. Ez da egia. Zu edo nik, ez dakit. Ez, zu, favorez, aldea da, somatzen da. Nola aldatu diren gauza gazte ginenetik? Hemen ikusten dugu, ez? Twitter, Instagram, ez? Ekitaldi hau, beha. Ekitaldi hau, ez? Topaketa hau bera, parte hartzailea, plaza bat bezala jarria. Parte hartzea esaten dudala, begira, etorkizunerantz traola etiketatu ezazue, eta hasi tuiteatzen eta sare sozialetan. Bai, zuen ideiak, zuen iritziak nahi ditugu jakin, bai, traola hori jarrita. Eta esaten ari ginena, Imanol, nola aldatu diren gauzak denbora gutxian? Bai, guk handik ona gabiltzan honetan, garbi ikusten dugu ez da, enpresetan, ikastoletan, lan egiteko moduak, gure harremanetan ere, zenolako inpaktua izan duen teknologi berriek, bai? Eta guk zuzeneko komunikazioaren alde egin nahi izan dugu bentsat legaldi honetan. Gure erakundetako, udaletako, foru alduntetako ateak eta lehioak ireki, komunikazio kanal berriak abian jarri, eta gobernantza eredu berri baten alde egin dugu ez da, eraginkorragoa, irekiagoa, eta nik uste emaitza batzukin gatozela honea, ez gatoz eskutsik. Horrelako egoera baten aurrean, nola kudeatzen da zuen eguneroko lanean? Bueno, aurre eginez, oen dela gutxi Josebak esan du ez da, aurre eginez, diagnostiko egokiak eginda. Eta aurre hartuz. Eta hortarako, metodologi berriak, kanal berriak, komunikatzeko kanal berriak ustartuz, ikusentzunezkoak ere bere biziko garantzia dute, gurean, gure administrazioan, eta nola ez, guk lan saioak, topaketak,
Hoiek guztiak nahi ditugu batipat sustatu oraingo honetan. Claro, teniendo en cuenta todo esto, ¿cómo vais a afrontar la realidad durante este periodo de campaña hasta las elecciones, de pre-campaña hasta las elecciones? Bueno, no hay más que ver hoy la ilusión con la que venimos, Sí, ¿no? con las ganas que Se nota. venimos. Ya ves también que las asambleas locales, los batzokis ya están activados, en todos los batzokis ya hay un grupo, las asambleas, por tanto, ya han empezado a decidir su candidatura y también hemos organizado, yo soy uno más del engranaje de lo que es la campaña, ¿no? O el grupo de campaña. Yo recuerdo que yo empecé a repartir votos con dos emakumes que he visto por aquí, además, que son Rosarito y María Luisa, en un Renault 5, naranja más, me acuerdo perfectamente, andábamos de casa en casa. Eso se mantiene. O sea, vamos a seguir haciendo una campaña siendo nosotros mismos, pero también adaptándonos a las nuevas circunstancias y a las nuevas realidades. Y, por tanto, vamos a profundizar en la escucha activa. Vamos, por tanto, a recorrer los 89 municipios del territorio de Guipúzcoa físicamente. Va a ser una campaña muy dinámica. Vamos a organizar muchísimos eventos para que, a través de esa escucha activa, recojamos todas las ideas, todas las propuestas que tienen las personas, los agentes sociales que comentabas tú, más de 6.000 asociaciones que hay también en el territorio. Y con esa escucha activa, con las ideas que recojamos, vamos a ir agrupando a las personas en función de los intereses, vamos a ir segmentando, agrupándolos en función de los intereses, de las peticiones. Vamos a dar también una respuesta inmediata en una nueva comunidad que vamos a poner en marcha también a través de las redes sociales, que hoy tú también has comentado, ¿no? Claro, sí. Va a ser una comunidad también en los foros sociales. Por tanto, las nuevas tecnologías van a tener también una importancia vital, capital. Y todo esto para construir, en definitiva, una comunidad. La comunidad Etorkizunerantz, que ya ha nacido, ¿vale? Ya vamos a ir viendo cómo va a haber muchísimas ideas, toda una serie de input, y con la candidatura y con un programa electoral, este va a ser nuestro compromiso y el contrato que vamos a ofrecer dentro de un año. Eskerrik asko, Manuel. Eskerrik asko zuri. Agur. Ze importantea den, ze garrantzitsua den elkarrekin hitz egitea, entzutea, batak besteari entzutea. Igual zaite, aurrez aurre, hemen gauden bezala, edo sare sozialetan, berdin zaigu. Ze importantea den, eraikitzailea da, aberasgarria da. Hemen bada gure artean alkate bat, herritarrekin, lotura hori oso ongi eramaten duena, oso lotura berezia duena. Donostia, klabea da Gipuzkoaren egonkortasunerako. Eneko Goia, zatoz, Donostiako alkatea. Eneko, ekitaldiaren hasieran esan dut, 28 urteren ostean, Donostiako alkatetza berreskuratu zenuela Eusko Alderdi Jeltzalearentzat. Urte batzuk eman dituzu. Ja, nola aurkitu zenuen, ze egoeretan aurkitu zenuen duela 3 urte, eta ze egoera dago gaur egun? Bueno, egoera nabarmen hobea. PNV-ko alkate bat daukagu dako. Eta hori ez da gutxi. Nik iria ikusten nuen geldirik, astindu baten beharrean, martxan jartzeko beharrarekin, ez? Eta uste dut, 3 urte hauetan, lantaldeak, zeratik hau lantalde batek egiten du azken finean, ez du pertsona batek bakarrik egiten, lortu du, iria berriro ere martxan jartzea, proiektuak martxan jartzea, eta etorkizunera beste alaitasun eta bizitasun batekin begiratzea. Donostia munduan kokatu duzue, baina Donostiaren, esanen dugu, indar klabe horiek, indar puntuak zeintzuk dira, eta ze erronka ditugu? Indarguneak dira formazioa, zalantzari gabe. Donostiak daukan formazio maila ikaragarria da, gazte oso formatuak dauzka, 4 unibertsitate dauzkagu gure hirian, eta beraz ezagutzaren eskutik datorkigu indargunea. Nik uste dut horretan zentratu behar gera da. Berrikuntza, ikerketa, kanpo guzti horietan Miramongo parkea erreferente da, eta horiek ondo zaindu behar ditugu. Nik beti esaten dut, Gipuzkoaren burmuina Miramongo parkean daukagu da. Eta horretaz badiatu behar gera, eta horretan egin behar dugu apustua. Eta ze ekarpen egiten dio Donostiak Gipuzkoari? Ez dago Donostiarik gabeko Gipuzkoarik, hori denengo gauza. Nik beti esaten dut, Donostia dela arrotasunez Gipuzkoako hiriburu. Eta biak gera, azken finean, errealitate berdin baten partaide.
errealidadean gainera horrela funtzionatzen dugu. Donostiak dauzkan indarguneak erabat osagarriak dira Gipuzkoak dituen indarguneekin. Gipuzkoak daukan industriaren arloan dagoen ikerkuntza eta balio erantzia sortzeko gaitasuna Donostiak daukan neurri handi batean. Eta Gipuzkoak eta Donostiak egunerokoan batera funtzionatzen dugu. Nik ez dut diferentziarik nabaritzen arlo horretan. Eta uste dut horretan aurrera egiten jakin behar dugu da baita erakundeetatik ere. Bueno, esta ciudad está mirando al futuro. Bueno, cuando venía aquí hacia este evento, se me ha cruzado el autobús negro que recorre la ciudad y he pensado, ahí va, ¿cómo será Donosti dentro de 10 o 20 años, Eneko? Yo cuando pienso en la Donosti de 10 o 15 años, lo que suelo hacer es pensar en mis hijos. En la Donostia que quiero que mis hijos conozcan. Y creo que van a conocer una Donostia que les va a dar oportunidades para desarrollar su vida. Van a conocer una Donostia euskaldún, una Donostia que va a ser mucho más sostenible, que va a tener un transporte público muchísimo mejor que lo que hemos conocido y un aspecto urbano todavía más mejorado de lo que en la actualidad tenemos, que ya está bien, ¿eh? La ciudad de San Sebastián, creo que todos coincidiremos en que también nuestros antepasados nos la dejaron bien bonita, pero creo que tenemos la obligación de mejorarla para nuestros hijos. Eneko, proiektu desberdinetan beti elkarlanean ikusten zaitugu. Erakunde, elkarte ezberdinekin, eta batez ere, Markel Olanorekin. Baduzue hor, harreman berezi bat esanen dugu. Bereziki berekin ikusten zaitugu ere bai, elkarlanean. Bai, hor badaukagu biak amankomunean historiatxo bat, ez? Ja, orain dela urte desente, Eusko Alderdi Jeltzalean Gipuzko Urubatzarrean batera sartu ginen, da bi nobato sartzen diranean leku berri batean, badako lotura bat sortzen da, ez? Bata bestearengan bilatzen duelako nodabaiteko laguntza. Egia da, bien arteko harremana ona dela eta horrek gauzak lagundu egiten dituela, ez? Baina uste dut horretaz haratago, erakundeen arteko elkarlana eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udaletxearen arteko elkarlana ezinbestekoa dela edozein zirkustantzietan. Nik uste ordua dela, ez gaur hartu den erabakiaren protagonistari paso emateko ordua dela, karo baietz. Hautagaia. Bueno. Argi dago, ez? Argi dago zuen arteko harremana ona dela, argi dago. Nik uste gainera, okerrezpana ez, Joseba Egibarrek bultzada eman zizuenean aldi beretsuan, ez joan, Ez joan. Ez joan, ez utzi zure laguna bakarrik, Zenean jardutearen eragozpenak. Ez, baina nik uste esaten ere intzena, Joseba Egibarrek bultzada elkarrekin batera gutxi gora bera eman zizuenean, arezkeoztik lagun eta lankidetzako ibilbide bat izan dela zuena, ez da, zuen arteko feeling hori, kutsatzen duzue feeling horrekin erakunden arteko harremana? Errestu egiten da, konfiantza dago. Eta orduan nik uste gaiak planteatzerakoan errestasuna dago, dauzkagun arazoak, bakoitzak izan ditzazkeen arazoak plazaratzeko eta mai gaineratzeko, ez? Hori beti abantaila bat izaten da. Markadek badauka eragozpen txikiren bat edo beste, hori ere aitortu beharra dago. Oso goierritarra da bera, zigara. ondarri bira juntzaigun, da orduan pixka bat zeratu da, eta Donostiarekin beti broma batzuk ere egiten ditu, ez? Baina azkenean hemen dago egun guztia, hori da realitatea. Egia da, hori egia da. Nik askotan aipatzen dudana da, bizitzan harremanak egiten direla eta sakontzen direla momentu txarretan. Ze momentu onak erresa dira, danantzako. Dana pasatu izan ditugu, eta alderdi bezala pasatu izan ditugu momentu txarrak, eta elkarrekin pasatu ditugu, besteak beste, lagun bat beste joan zaigu, momentu dramatiko horietan, gogoan izaten geneadik adibidez,
laguna Patxizkiaga, gogoan daukat, lagun mina gurea nola joan zan. Eta momentu horietan da harremana estutzeko unea. Nola nahi erenik, egia da, eneko esaten zuen, Goierretar peto-petoa izan da, oain gaina Bidasoa aldera joan da. Gure lurralde honetan, bailarek badaukate tensiotxo bat Donostiarekin, eta egia da aurriritziak badaudela, eta nik aurriritzi horiek gainditzen, eta Donostiarrak eta Donostia oraindik gehiago maitatzen, bakarren batek gandik ikasi bali maut izan dara Enekoren gandi baita ere. Eneko Goia, Donostiako alkatea, eskerrik asko. Markel, ohartu zara, a ber, alderdikideek hartu duten erabakiarekin gaur desafio berri bat jarri dizue, baina egia da diputatu lanetan badauzula eskarmentua. Zer aldatu da urte hauetan Gipuzkoan, Markel? 3 urte pasa dira, azkeneko kontestu honetatik, eta nik esango nuke garai hartan bizi genuela Gipuzkoan blokeo egoera oso importante bat. Sensazioa zan, aurreko 4 urtetako kudeaketan ondoren, baina nik esan nahi nuke, igual lehenagotik ere zegoen sensazioa zan, Gipuzkoan gauzak aurrera atera ezin da gendela. Ezin genitzuela erronkak aurrera atera, zegoen fragmentazio politikoaren gatik, zegoen enfrentamentu politikoaren gatik, neurri handi batean Ezkerra Abertzale eta gure alderdien artean, eta azpiegitura eta erronka asko genduzkan blokeatuak. Orduan, ze aldatu da? Hori desblokeatzeko gauza izan garala azkeneko urte hauetan, kudeaketaren eskutik, eta sensazio aldaketa bat egon dela baita ere gure lurraldean. Bueno, sensazioa baino gehiago lurraldea, proiektu garrantzitsuz bete da, garatu da, hori ez da ukatzerik. Baina, zein da, zure ustez, jauzi horren gakoa zein izan da? Guk markatu genituen helburu batzuk legealdi hasieran. Eta helburu horiek gainera, konpromiso bezala gauzatu genituen, kanpainan, eta gero baita ere, koalizio gobernu akordio horretan. Nik aiparkutxu nizke, danak gogoratzeko, labur, sakundu gabe, baina 4 elementu nagusi, pixka bat aldaketa psikologiko hori ekarri dutenak. Lehenengoa, biztan da izan da, errepiden kudeaketa, hor jauzi oso importantea egin dugu, aintzan Oiarbideren eskutik. Gero, hondakinen debate guzti hori bideratzen joan gara baita ere. 3. elementu bat, ezinbesteko aztena guretzako, 2015an eta lehenagotik ere, krisi ekonomikoa jota gendelako. Eta hori izan kudeaketa ekonomikoa, egitea benetan lehiakortasun ekonomikoen aldeko apustu bat. Eta gero 4. bat, oraindik ere, lanean buru belarri gabetza eta beharko dugu denbora gehiago, baina aldaketa etorri da Pasaiako badiara. Hor bizi berritze prozesu bat abian dago, lehenengo obrak adibidez Jaurlaritza bera egiten ari da, eta hor, etenik gabe, aurrera egingo dugu. ¿Y cuáles son los desafíos más importantes que nos quedan y cómo respondemos ante ellos? Yo diría que siempre suelo decir que es importante hacer las cosas, pero tan importante como hacerlas es cómo se hacen. Y yo lo que tengo claro es que tenemos una sociedad muy potente, muy estructurada, y lo que nos parece muy importante es establecer los instrumentos de cooperación con ella para abordar los retos de futuro del territorio. Para mí eso es fundamental. Para eso hemos creado un instrumento que se llama Etorkizun Eraikiz, que precisamente sirve para abordar los retos de futuro del territorio. Antes lo he dicho, esas 4 áreas han sido un elemento que nos ha dado fortaleza, estabilidad política en el territorio. Pero también nos ha servido como punto de partida para abordar el futuro de Guipúzcoa. Y Etorkizun Eraikiz lo que pretende precisamente es abordar el futuro de Guipúzcoa, pero cambiando la relación que tenemos con la sociedad. Baina nola jarraitu nahiko zenuke Etorkizuna Eraikiz egitasmoa garatzen, nola? Nik uste dut azkenean gu daukagun erronka nagusia, nik esango nuke, bereziki nik oso barneratu daukadana, sinisten dudana, da berdintasunen aldeko erronka. Nik uste dut guk mundu guztian daukagun fenomeno bat hemen ere badaukagula, arrisku bat gizartea desestrukturatzeko, kohesioa usteko, krisitik onuntza mundu osoan zehar, izugarrizko diferentzia areagotu da aberatsenen eta pobren artean, hor sortu da desberdinkeria, ez bakarrik diferentzia, ez bakarrik desberdintasuna, baizik desberdinkeria, eta desberdinkeria horri aurre egiteko Gipuzkoan eredu propioa daukagu, eta hor sakondu behar dugu. Ez dugu ahaztu behar, desberdinkeria horri aurre egitearekin batera, ezinbestekoa dugula, aberastasuna sortzeko motorra martxan edukitzea. Eta hortarako behar dugu baita ere
industria estruktura bat lehiakorra. Beraz, bien arteko binomio hori nik azpimarratu nahi, ez? Hori da pixkat guk etorkizunari begira daukagun erronka importanteena. Atentzioa eman dit, berdintasun ezari buruz esan duzuna, desberdinkeriari buruz esan duzuna, sakondu pixka bat ideia hori, favorez. Guk hori aipatzen dugunean, normalean mundu guztian dagoen debatea da inequality, ez? Konzeptua inglesez, ez? Desberdinkeria, desigualdad, erderaz. Debate hori, batipat ezur mamitzen da arlo sozialean. Lehenago aipatu dut, ez? Horren dela gutxi etorri zen Stiglitz premio Nobela, Nobel sariduna ona Gipuzkoara, eta harrek markatzen zuen, adibidez Estatu Batuetan, azkeneko 20 urtean, ze sakontze egondan prozesu horretan, ez? Da nola une honetan jasangaitza dan, diferentzia aberatsenen da pobren artean. Hori mundu guztian gertatu da. Orduan, daukagut desberdinkeria soziala, baina Euskal Herrian badaukagu baita ere beste desberdinkeria bat da hizkuntz ikuspegikoa. Une honetan euskara gaztelerarekin parekatuz nagusiki bigarren mailako hizkuntza badugu. Neurri handi batean kalean eta erabileran, ez? Oraindik ere asko daukagu egiteko. Eta hirugarren elementu nagusia baita ere desberdinkeria bat markatzen duena da gizon eta emakumeen arteko desberdinkeria. Gure gizartean oraindik ere oso indartsu dena. Hitz polita dauzkagu, kontzeptua, orokorrak, borondate ona, baina oraindik ere realidadea oso desberdina da. Hombre, egia da gizon eta emakumeen arteko desberdintasuna gero eta gutxiago izateko lanean dihardugula. Eta gainera egia da, eta esan beharra dago, ez? Gipuzkoan, arlo ezberdinetan, alderdian badirela emakume batzuk oso fuerteari direnak lanean. Zirutzi zaizu Markel deitzen baditugu, eta gurekin konpartitzen badituzte beraien ezagutzak, bai? Noski baietz, bai. Eider Mendoza, notzaude sartu, Eider Mendoza, Maria Eugenia Arrizabalaga, Intzana Biarbide, Maite Peña, etorri denak. Maria Eugenia, etorri, deitu zaitu. Eider, a ber, egia da politikan, eta bizitzan, arlo askotan aurrera pausa handiak eman direla gizon eta emakumeen arteko berdintasun hori lortzeko. Baina, aurrera pauso gehiago emateko. Zer egin behar dugu, nola burutuko ditugu aurrera pauso horiek? Nik adibide batzuk erabili nahi ditut. Jauzi handiak eman ditugu, baina oraindik ere jauzi mordoa daukagu emateko, eta nik adibide gordinena jarriko dut. Gaur goizean irakurtzen nuen, urtarriletik martxora bitartean, egunean 3 salaketa jarri diala tratutxarren inguruan. Hori ikaragarria da. Ikaragarria da. Badaukagu beraz, izugarrizko tartea hobetzeko. Gero, bakoitzaren esparruari begira, ezta? Hemen gauden danok, alderdikideagiak, gehienak, abertzaleak, ez? Eta, nik politikaren bidea jarraitu dut. Eta adibidetxo bat jartzeatik ere bai, batzar nagusietan, hor nago burubelarri lanean, 621 urteko historian dauka batzar nagusiek, edo daukate batzar nagusiek, 621 urteko historia, eta lehenengo emakumea ura zuzendu zuena, 85an izendatu zen, Ester Larrañaga. 85an. Pentsa, 621 urtenen barruan, ez? Gerostikan emakume asko egon dira. Eta hor bakoitzak bere esparrua dauka eta bere lekua dauka, eta hemen emakume asko ikusten dut, eta bakoitzak bere lekuan egingo du lana, ikasleak ikusten ditut ere bai enpresa buruak, ikusten den jende pila bat. Bere lekuan lana egin behar duna eta ekarpena egin beharko duna. Eta hor, erreferentea behar ditugu, kanpoan begiratu, baino etxean ere badauzkagu pila bat. Iraganean, emakume abertzale batzaren eskutik, pentsazazu indala 100 urte, 20.000 pertsona batu ziren horren bueltan. 20.000 pertsona, 20.000 emakume, eta buruan dauzkat adibidez Elbiria Zipitria bat, Julene Urzelai adibidez Azkoitian, nire amamak esatezian ze ondo hitz egiten zunarek mitinetan, izugarria zan. Baina gaur egun ere baditugu beste batzuk. Eta ni hemen nago inguratuta adibidez, pentsa, Maria Eugenia, EBB-ko burua da, EBB-ko burua ez, baina EBB-ko kidea da, baina da gure talde burua, eta hori da importantena, boze mailea, eta ez dago beha bezalakoik beste inor. Danok asko ikasten dugu berezkutuk. Eta hori hola da. Eta guk ere horri balorean behar diogu, Aintzane bea, Aintzanek Gipuzkoako biribulgunea bea bukatuko du. Beste gauza askoren apartez, da? Hori lortuko da, baina beak burutuko du, beak bukatuko du hori. Hain importantea dana. Maite daukat hemen, eta Maitek adibidez, pertsonak babesten ditu, egoera zailan dauden pertsonak, eta aurrekontuaren erdia berak kudeatzen du. Eta hori ez da esaten. Aurrekontuaren erdia, Gipuzkoako Foraldundiaren aurrekontuaren erdia. Baina guk ere hori komunikatu egin behar daukagu. Eta beak bezala,
ikusten ditut Arantxa Tapia bat adibidez, Kristina Uriarte, gogoan eukin nahi dut bai Idoia Zenarruzabeitia, eta alkate gai pila bat, alkate Dianak, adibidez Maria, Olatzpion ere hemendik ikusten dut, lan asko daukagu eta elkarren artean ingo dugu, ze gauza bate batzen gaitu abertzalea gea, herri aske bat egiteko, herri euskaldunago bat egiteko, gutako baikoitzak egin behar du ekarpentsoa. Eta bide hortatik jarraitu beharko dugu. Maite. Bueno, Maite, el centro de tu trabajo son las personas. Vivimos una sociedad cada vez más envejecida, una sociedad, bueno, pues, con movimientos migratorios importantes, una sociedad solidaria, también hay que decirlo, una sociedad pues, que trabaja para evitar la exclusión, pero ¿dónde están las claves para afrontar el futuro con esa justicia social, ¿no?, que tan nuestra es al mismo tiempo? Lo primero es determinar cuáles son los retos, ¿no? Y en política social, bueno, en este momento tenemos establecidos dos. El envejecimiento, lo ha señalado, 50.000 personas en Guipúzcoa hoy ya tienen más de 80 años. Y bueno, pues es un reto que, vamos, que está aquí ya, ¿no? El otro es el de la inclusión social, ¿no? Lo señalaba antes Markel, el conseguir una Guipúzcoa como territorio con menor desigualdad. Los retos es fácil establecer, lo más complicado es establecer las estrategias y ahí hemos trabajado y tenemos estrategias definidas y puestas en marcha ya para cada asunto. Comentaba antes con Eider, qué difícil, ¿no?, explicar esto en tan poquito tiempo. Y cuando estaba sentada le he visto a Chema. Y Chema me va a servir para explicar el objetivo que tenemos y la hoja de ruta en el envejecimiento. No podemos evitar que Chema cumpla años, es imposible, ¿no? La vida avanza, los años avanzan. Bueno, de eso se trata, ¿eh? De eso se trata, de cumplir años, cuidado. Pero sí podemos conseguir que la dependencia a Chema le llegue lo más tarde posible. Y cuando le llegue esa dependencia, esté en su casa bien atendido. Y cuando tenga que ir a una residencia, lo haga en un ámbito más como en casa que como en un hospital. Y eso es el qué vamos a hacer. Y Markel señalaba, lo importante también es el cómo, ¿no? Y ahí hay tres aspectos. Uno es la coordinación con las instituciones. Veo aquí muchos alcaldes que más allá, ¿no?, de las competencias de cada cual han hecho un trabajo muy importante en esta legislatura para coordinarnos también en la planificación. La coordinación con el tercer sector es fundamental. Es una parte muy importante de la riqueza que tenemos en este territorio y, bueno, diría el ámbito comunitario también, ¿no? Todos formamos parte de una comunidad y es hoy en día anclaje del trabajo en la inclusión y lo va a ser de la dependencia. Y para finalizar, porque es lo más importante que tenemos de nuestro modelo, es bueno, pues, el voluntariado, lo que es una característica, bueno, ineludible y que generamos mucha envidia, ¿no? Tenemos que conservarlo. Esa sociedad civil organizada, participando, que aporta ese intangible que nos hace tan deseados desde el punto de vista del modelo de la atención en políticas sociales. Estoy segura que hablando de política social, Markel, seguro... Sí, en todo caso estaba pensando, lo que has dicho establece el esquema general, pero hay una cosa que yo sí quisiera citar, porque es muy de actualidad y es el Aquarius, que en este momento está transitando por todo el Mediterráneo. Bien que lo traigamos también, ¿no? Yo sí quisiera decir que el territorio de Guipúzcoa en este aspecto tiene un modelo determinado de cómo gestionar a las personas en riesgo de exclusión, entre ellas las personas migrantes o que vienen a nuestra tierra. Yo creo que ese modelo lo tenemos que aplicar y lo tenemos que extender haciendo efectiva la solidaridad que todos nosotros compartimos. El concepto de solidaridad de la boca, del pensamiento, se tiene que trasladar a la realidad. ¿Cómo lo pensamos hacer? Nosotros pensamos, lo decía, antes te citaba Stiglitz, él también lo decía, la persona en riesgo de exclusión logrará su dignidad en la vida y también la de sus hijos en la medida en que tenga un empleo digno. Nosotros hemos puesto en marcha una iniciativa que se llama, dentro de Etorkizunerarekin, que se llama Elkarrekin, que lo que pretende es que la RGI sea un tránsito, un momento transitorio hasta llegar a un empleo digno. Pretendemos dar una atención personalizada, un seguimiento personalizado a cada persona en riesgo de exclusión del territorio, darle una buena formación y que tenga un empleo estable y digno. Esa es la manera de proyectar el modelo territorial de Guipúzcoa de solidario a un debate que en este momento está generando
muchísima polémica en el mundo y que además está levantando seguramente lo peor de la política, la xenofobia, lo que estamos viendo en este momento en Italia. Para responder a esa situación necesitamos estructurar la solidaridad en el territorio de Gipuzkoa. Aintzane, zuek, elkarlanerako eredu berri bat egiten diharduzue, eta galduneko nizuke hauteskundeko 4 urteko ziklo horretatik haratago gelditzeko etorri ote den eredu hori? Noskin nik uste gainea beharrezkoa dela beti ez motzera begiratzea, baizik eta luzera begiratzea, ez? Eta eredu hori da eredu parte hartzaile bat eta elkarlanerako eredu bat, ez? Eta nik uste dut oinarrizkoena elkarlan horretarako aspektu guztietan dela entzutea. Lehen hemen aipatu da, ez? Atera da kontzeptu hori. Empatia hori bestearen lekuan jarri, entzun, herritarrek ze behar duten, gertutasun hori, ez da, beraiekin, alkateekin, batez ere, elkarlan horretarako bestearen lekuan jartzea eta gertutasun hori eukitzea. Horrek ezin du iraun legealdi batean bakarrik, baizik eta horrek izan behar du gure bizkarrezurra luzerako, ez? Betirako esango nukenik. Beraz, hori etorri da geratzeko. Eta horrekin batera, elkarlan horretan, entzute horretan baita ere nik uste dut jende asko hurbiltzeko aukera ere badaukala gaur egun hain baztertuta edo dagoen politikagintzara, ez? Eta elkarlanerekin jarraituz, nik uste dut hortik sortzen direla baita ere etorkizuneko proiektuak, jendeak beharrezko dituen proiektuak, Maiteak esan duen bezala, gizarte eragileak entzutea oso garrantzitsua da, bai gizarte politiketan, baina baita ere beste politika askotan, ez? Adibidez, gu orain errepideen kudeaketan ere sistema adimenduak, sistema inteligenteak martxan jartzen ari gara, industria sektore desberdinekin batera. Hor elkar entzutea eta elkar lana egitea ezinbestekoa da hemendik dauzkagun erronka teknologikoetarako baita ere, ez? Bueno, Maria Eugenia. Hola, Itziar, ezagutzen dugu elkar. Bai. Ezagutzen dugu elkar horrelako borobil antzekoetan. Gertatzen zaidana da, zuk ezagutzen dituzun borobil antzeko horietan ondo moldatzen naizela, ez da bai da. Borobil bera da, eh? Sutsuan, baina hemen danakin ados nao. Bueno, karo, zuri gustatzen zaizu emakume konbatiba. Maria Eugenia, hemen hitz egin ditugun gauza guztiak testuinguru orokor batean jarrita, baina Euskal Nortasunari eusteko, proiektu abertzalea sendotzeko, eta geroa, Egibarrek esaten zuenaz, geroa gustatzen zaio, geroa irabazteko, zer egin behar dugu? Jo, ez da galdera erraza egiten diazuna. Nik uste dut ikuspuntua, oantxa aipatu desuna oso garrantzizkoa degula. Hemen aipatu diren kontu guztiei koherentzia ematen diona, politikaren ikuspegitik da abertzaletasuna. Asko hitz egin da, goizian zeharrez, gaur egungo gizartearen ezaugarrietaz, gizarte aldakorra, globalizazioa, etorkizuneko erronka horiek, eta egia da, hala dala, gaur egungo gizartea, planteatzen diren erronkei moldatu beharra daukagula, eta etorkizunak sortzen dizkigun arazo eta kontu guztiei erantzun behar diegula. Batzuk esaten dute globalizazioak estandarizatu egiten duela. Alegia, identitate desberdinak desagertarazi. Nolabait eta adibide bat jartzeatik ez, mundu osoko hiri guztietako kale komertzialetan denda berdinak daude. Eta hemen ikusten ditugu. Eta antzeko zerbait gertatzen ari zaigula. Baina nik neure zalantza galantak ditut horren inguruan. Nik usten dut bizkarrezurra beharrezkoa degula. Okertuta ibili nahi ez baldin badegu behintzat, alegia, ondo zutik ibili nahi baldin badegu gure etorkizun hori lortzeko. Hor etorkizuneko ahots bat haitu dut, Bai, hori da gure etorkizuna, Bizkarrezur hori gure identitatea da. Eta identitate hori zaindu eta gorde egin behar dugu. Eta nola ez dugu kontutan hartuko ikuspegi hau beste gainontzeko guztietarako,
funtsean dagoena izanik. Nik usten dut etorkizunerantzko erronka guzti horien artean, mantendu behar degula bizirik gure sorreraren arrazoi izan zen erronka ura. Gaur, daño, ekarri deguna eta da. Etorkizun horretan, iritsiko dela eguna, geure estatu propioa lortu ahal izango deguna eta pentsatuko zenuten. Ez da hori lan erraza, ez da lan erraza. Ikusi ditugu Katalunian zer gertatzen ari diren. Katalunian edo Kataluniarekiko. Hala da, baina ez da oain erraza, ez da etorkizunean erraza izango, eta iraganean ere ez da erraza izan. Baina nik uste dut bidea badegula, urratsak eman behar ditugula, eta urrats horietako bat oso importantea momentu honetan legebiltzarrean lantzen ari garela. Neskak. Bada ordean, txiki bat egin nuke, Parejanek aipatzen zuenetik, hildotik, lehenago enekok esaten zuen, ez berak nahi zuela etorkizunean Donostia euskaldun bat. Nik uste dut hor, ikuspegi politiko-estrategikoarekin batera, daukagula erronka oso importante bat, gure nortasunari eusteko hizkuntzaren ikuspegitik. Nik datu batek bakarrik emango dizuet. Ikerketa bat egin dugu Gipuzkoan, gure nerabea seme-alaben ikus-entzunezkoen inguruko konsumoak neurtzen dituena, eta emaitza da, 60% gure aurra hauek edo konsumitzen dituzten edukiak gazteleraz konsumitzen dituzte. 20% euskaraz eta 10% ingelesez. Hor ikusten da nun daukagun etorkizuna eta nun daukagun etorkizuneko erronka importantenetako bat. Gure kultura izan dadila gauza, sortzeko eduki batzuk, gero, pixka bat, desoreka hori orekatzen joango dena. Azkenean, guk daukagun problema nagusia dela kultur sorkuntza eta ikusentzunezkoen sorkuntza. Gaur egun, konsumoa kulturala neurrendi batan ikusentzunezkoena dalako. Orduan, nire ustez behintzet, gure herriaren eskubideak, gure helburu politiko nagusiak, gure erabakitzeko eskubide demokratikoaren garapena, guzti horiek ezinbestekoak diren bezala, ezinbesteko da baita ere, ez ahaztea guk nahi degula Euskal Herri euskaldun bat. Bale, oso ongi. Hemen, gure artean iritzia konpartitu dugu, eta ongi dago, baina, plaza baten gaude, nik zuen iritzia jakin nahi dut. Bai, zuen iritzia jakin nahi dut, hartu mugikorrak, venga, denek ditugula. Hasi, atera mugikorrak, favorez? Bai, atera, non dituzuen mugikorrak? Atera, favorez? Eta, sartu, gipuzkoa.eus/etorkizuneran zuen iritziari jakin nahi dugu. Alperrikari gara, gu bakarrik hemen, zuen iritziak eta gureak, eta ez da... Espertu ditugu danak. Ez, hombre, baina, hori ez da, baina, sartu, favorez, gipuzkoa.eus/etorkizunerantz galdera motz batzuk eginen dizkitzuet, erantzun posible betzukin. Bueno, hor sartzen zaretenean ikusiko duzuei hartzen dula preguntar, botar, sartu botarren favorez, eta aurreneko galdera da, zuen eta zuen gertukoenen etorkizunak kezkatzen altzaituzte? Aukeratu aukera bat. Asko, nahiko, gutxi, nik aukeratu dut. Lehenengo eman. Urrengo galdera. Gipuzkoak urrengo urteetan, altzarete? Bai. Ez bakarrik honen ez? Bale. Txintxo. Gipuzkoak urrengo urteetan izango dituen erronka artetik, zein da zure iritzirako, zein da lehentasunezkoa? Aukeratu erantzuna, hor bertan agertzen zaizkitzuen erantzunak, langabeziari aurre egitea, adineko zaintzea, emakume eta gizonen arteko berdintasuna, ikusten nahi naiz, emaitzak ikusten ditu zuzenean zuego ezela xe, Eta, bada galdera gehiago, ez da? Bai, etorkizunean ere, herritarren konfidantza irabazten jarraitzeko, zer da alderdiak erakunde publikoetatik egiten jarraitu behar duena, zuena buruz, herritarren arazoa konpondu noski, iruzurrari aurre egin, lau aukera horien artean bat aukera duen, biharri eman favorez eta gero iritziak irakurriko ditugu, kuidao, ze uste duzue. Bai. Bueno, neskak, zesanen dizue, eskerrik asko zuen ezagutza, hemen partekatzegatik eta zuen esperientzia. Txalo bero bat, Aintzane, Maite, Maria Eugenia, Eider. Eskerrik asko guztioi, parte hartzeagatik. Markel, elkarlana hitza da, atera dena hasieratik.
atxatzen, bai. Elkarlan atxatu du berak, Imanolek ere bai, Enekok ere bai, Aintzanek orain bertan ere egin du. Bueno, karo, elkarlanaz ari gara, baino, elkarlan hori, adibidez, herritarrekiko harremanean eta lurralde garapenerako eragileren bat aukeratu beharko bazenuke, nabarmendu beharko bazenuke, zein da eragile nabarmenena harreman horretan? Nik esango nuke, elkarlana gure ADN-ean dagoela, hori topiko bada, baina eske egia da, munduko esperientzia industrial kooperatibo importantena Gipuzkoan sortua da Mondragon taldea. Ez da kasualidadea hori. Guk daukagu izaera bat, eta izaera horrekin eraldatzen dugu baita ere gure realidadea. Horregatik, netzako importantea da azpimarratzea hori, ez? Mondragon taldea daukan garrantzia, ez? Kooperatiba dauketan ikuspegia. Eta, gero baita ere, hori nola Gipuzkoako 89 herrietan banan-bana denatzen da. Hain zuzen ere, herriek daukatelako, udalek daukatelako, eta gure hautagaiek eta gure arduradun publikoek herri mailan daukaten errestasunagatik, ez? Herriarekin kaleko kontaktu hori mantentzeko. Nik azpimarratu edo hautatuko banu maila bat herritarrekin lotura hori edukitzeko, izango litzateke udaletxea. Maria, Arrasateko alkatea hemen dugu. Arrasaten zerbait baldin badakizue, hori da kooperazioaz, kooperazioen baloreaz eta elkarlanaz, ezta? Bai, elkarlana esan da hemen asko, kooperazioa, esan da baita ere solidaritatea, eta nik uste dut hori da, ez? Herrian ere komunitate sentimendu sendo bat lortzeko eta kohesionatu bat lortzeko beharrezkoa dela, herritarrekin, modu berri horietan sakontzea, eurekin elkarlanean, herritarrekin bakarrik ez, enpresekin, hezkuntza komunitatearekin, eragilearekin, denekin ez da, eta nik uste, hori lortzen ari garela, etorkizunera ikiz, gobernantza modu berri horrek nik uste bere hazia jarri dula, horretan jarraitu egin behar degula horretan sakontzen, eta nola ez, instituzioen arteko elkarlan hori ezinbestekoa dela ez, ikusi dut, nola Nekokin, Markelek eta Nekoko sarremanona daukaten, guk ere Arrasatetik, eta uste dut, herri gehienok ez, aldundiarekin elkarrana sendoa daukagula, eta benetan kohesio hori ere lurraldera nahi baldin badegu irekitzea, hori ezinbestekoa dela, eta hortan jarritu behar degula. Elkarlanaz ari gara. Josu Mendikute, Eibarko alkate gaia. Lero Imanolek aipatu du ez, hasieran, zeinen aldakorra den, zenbat aldatzen ari diren gauzak, zeinen aldakorra izaten ari den bizia ez, eta ziztu bizian goazela, hartu zezu. Zu noruntz dijoala uste duzu herria eta udalaren arteko harremana? Hor kokatuta, arlo horretan? Bai, behitxu, Eibarren oposizioan gaude, eta elkarlanaz hitz egiten ari garanean guk, eta nire taldekideak hemendikan daude, guk oso argi daukagu oposizioa egitea ez dela inoren kontra aritzea. Oposizioa egitea da alternatiba bat eskaintzia lidergo bat hartzeko, eta Gipuzkoan hau herri oso ondo dakigu. Eta lidergo hori hartzeko zer egin behar da, lehenengo eta behin, eta asko esan da gaur da, entzun. Entzun, proposatu eta gauzak adostu. Elkarlan gabe alperrikan gabiltza, eta gu egiten ari garana, hain zuzen ere da hori, entzun, proposamenak egin, adostasunatara heldu eta lidergo hori hartu. Daukagun erronka orain da, lidergo hori alkatetzara bebai eraman behar gaula. Gaztea zara, Josu! Eskerrik asko, Maria eta Josu. Eskerrik asko. Bueno, Bildura matea zu. Ez, hombre, baina ez. Hemen gustora gaude. Asko ari dira hemen etorkizunari buruz hizketan denak, etorkizunari buruz, etorkizuna elkarrekin lantzeaz, etorkizunerantz elkarlanean. Bai, nik esango nuke guk bi personakin, ez, egon gera, ez, bai, Mariarekin eta baita ere Josurekin, baina esango nuke etorkizun eruntz eta baita ere etorkizun eraiki zen dinamika guzti horretan, ez dugula persona gutxik sinisten, baizik une honetan benetan protagonista direla
hemen gaur aurkeztu ditugun alkate eta alkate hautagaiak, ez? Nik uste dut kolektibo osoa daukagula, kolektibo osoak sinisten du etorkizunean eta eskuartean dauzkagun tresnetan, eta nire ustez behintzet horiek dira gu daukagun, esan dezakegu, lidergorako almen eta posibilitatea importanteena. Ikusi besterik ez dago, orain ikusiko dugun bideo honetan. Mundua gehiago aldatu da, 5 urtean, azken 50ean baino. Internetek gure erosteko, bidaiatzeko, informatzeko moduak aldatu ditu. Haserratzeko erak ere bai. Krisi ekonomikoak ere aldatu gaitu. Barneatua daukagu, etorkizunean ez dela berdina izango. Eta aldaketa guzti hoien aurrean, bi jarrera bakarrik daude. Errealitatea onartu eta aurre egiteko prestatu, edo ukatu eta bizkarra eman. Gure erabakiak markatzen dituen bi jarrera. Egunerokoak eta politikoak. Zeren gaur egun, alderdi bat aukeratzea, gizarte eredu bat aukeratzea da. Gipuzkoak gogor egin du lan, ekonomikoki oparoa eta sozialki aurreratua den lurraldea izateko. Udalerri txikienetik handienera. Eta horri uko egitea ez da aukera. Baina etorkizunak behartu egiten gaitu, non gauden ulertu eta biharko eguna idazteko agintea hartzera. Guztiok batera. Abantaila bat dugu. Garenaz harro gaude. Eta behar dugun gizarte indarra gure etorkizunaren agintea hartzeko. Gure instituzioak eta autogobernua nortasun horren fruituak dira. Baina gure politikak aurrera egin behar du. Gure etorkizunerako ezinbestekoa da indarrak, talentua eta baliabideak batzea helburu batekin. Non egon nahi dugun erabaki. Guztion artean erabaki behar dugu gizarte, ekonomia eta herri gisa zein independentzia maila nahi dugun. Nolako etorkizuna nahi dugun erabaki. Mundu mailan lehiatuko den lurralde oparoa nahi dugu? Gizarte berdintasunarekin. Berritzailea. Geure identitate propioa duena. Duela 4 urte, Gipuzkoak etorkizun hori aukeratu zuen. Eta aurre egiteko modu bat. Elkarlana aukeratu zuen banaketaren aurrean. Adostasuna inposizioaren aurrean. Dinamismoa gelditasunaren aurrean. Positibismoa ezazkotasunaren aurrean. Gaur aurrera egiten jarraitu behar dugu. Eta aukeratu nola egin nahi dugun. Baina aldaketa horri ez diote helduko, orain artean egindakoa deusestea nahi dutenek. Ez eta ikuspegi partidista batekin, etorkizuna eraiki daitekela uste dutenek. Etorkizuna gure esku dago. Eta denok elkarrekin egin behar dugu. Politikoek eta herritan. Etorkizunak ekarriko dizkigun erronkei aurre egiten, lagunduko digun lan egiteko modu berri, eta parte hartzaileago batekin. Herrigintzan aurrera egiteko eta etorkizuna irabazteko. Gizarte hobea eta justuagoa egiteko, Euskadi librea eraikitzeko. Erabaki bakoitzak bizigaren mundua aldatzen du, eta guztion artean hobera aldatu dezakegu. Etorkizunerantz. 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 Guztiona da etorkizuna, eta guztiok egin behar dugu etorkizunerantz, Gipuzkoak eta Euskadik. Bai hoixe, saioa amaitzen, topaketa hau amaitzen joateko, etor dadila Euskadi Buru Batzarreko lehendakaria Andoni Ortuzar. Zurea da hitza, Andoni, zurea da hitza. Zurea da plaza, zurea da hitza. Azken zezena naz, Bai. ez naz oso zen zale, baina esaten dute azken zezena edo ona baldin bada ondo, baina bestela laburra izan behar da. Laburra izango naz, gaina iaia dana esan da dago, txuletatxo bat neukan prestatuta, baina iaia esan da dago dana. Gaina polita izan da biera ekitaldi ezberdina, abots ezberdinak, ikuspegi ezberdinak, baina proiektu bakar batean. Eta hori oso importantea da. Abots ezberdinak, ikuspegi ezberdinak, emakumeak, gizonak, gazteak, zaharrak, baina proiektu baten
aurrean eta aman komunean egiten. Orain dela 3 urte, 4 urte, hasi ginen Gipuzkoatik Gipuzkoara, auzoz auzo, herriz herri, bestelako Gipuzkoa posible zela esanez, bestelako Donostia posible zela esanez, Tolosa, Zarautz. Eta 3 urte pasa ondoren, inposizioa, elkarrizketa eza, eskortasuna alde batera utzita, 3 urte ondoren, bestelako Gipuzkoa errealitate bihurtu duzue. Bestelako Donostia, bestelako Tolosa errealitatea bihurtu duzue. Eta ekainean gaudenez eta nota jartzeko momentu aproposadan bikain egin duzue. Beraz, alderdi osoaren izenean, eskerrik asko eta zorionak egindako lanagatik. Eta ez hori bakarrik. Ez hori bakarrik. Esan dezakegula uste dut, Gipuzkoako herritarren izenean, zorionak eta eskerrik asko egin duzue lanagatik. Yo creo que estamos haciendo las cosas bien, con sencillez, sin grandes alaracas, cumpliendo los programas, cumpliendo lo que decíamos, lo que dijimos hace 4 años, cómo íbamos a cambiar. El cambio es tangible en Guipúzcoa. Nos están tocando vivir tiempos difíciles a todos, en Guipúzcoa, cada uno de vuestros municipios y también a nosotros en el ámbito nacional. Hemos estado en el ojo del huracán estas últimas semanas, ¿no? Y unos y otros nos han querido tirar de la manga para que fuéramos para un lado o fuéramos para el otro, para que hiciéramos una cosa o la contraria. Unos nos acusaban de vendepatrias y otro de rompenaciones. Y ha llegado al punto de que ahora que ni al Real Madrid parece que le importa España, pues resulta que la gran preocupación era que España estaba en manos del PNV. Ese era el titular hace exactamente 2 semanas, ¿no? Más común en la prensa madrileña. No. Lo que está en nuestras manos, y queremos que siga en nuestras manos, es el futuro de Euskadi, es el futuro de Guipúzcoa, es el futuro de Tolosa, es el futuro de Zarautz, es el futuro... Eso es lo importante para nosotros. Y eso ha sido lo que nos ha movido en la toma de las decisiones, difíciles decisiones, complicadas, complejas. Le hemos dado muchas vueltas en el EBB a esto, pero siempre hemos tenido un solo objetivo y una sola consideración: el bien de Euskadi, lo vasco, los intereses vascos, los sueños, las necesidades de la ciudadanía vasca. Eso es lo que, cuando llega una decisión difícil para tomar, es lo que tenemos que hacer. Bueno, no hace falta que os lo diga aquí, es lo que hicisteis hace 3 años, Markel, Eneco, Olatz, Xavier, todos los que tomasteis el relevo a una situación complicada. Pusisteis a la ciudadanía en el centro de vuestras decisiones, en el centro de vuestras preocupaciones. Un territorio que estaba paralizado, un territorio que estaba acogotado, que perdía todas las energías en debates estériles, que tenía debates del pasado, que era incapaz de sentarse a dialogar. En 3 años ha dado la vuelta. Amets gaizto ura, amaigabeko arazoak desagertu egin dira 3 urtetan. Eta iragana dira. Eta orain gaude etorkizuna eraikiz planteatzen. Hori da aldaketa, hori izan da zeharo aldaketa. Eta momentu honetan kudeatzen ari garen oraina, gero etorkizuna kudeatzeko eta asmatzeko eta eraikitzeko egin da zuen lanari esker, egindako lanari esker, 3 urtetan zehar. Beraz, hori da bidea. El camino es ese.
El camino que tenemos es el de esa normalidad que hemos recuperado para Guipúzcoa, que Guipúzcoa sea el territorio de la normalidad política, el territorio de la normalidad económica, el territorio de la normalidad social, eso que hemos conseguido, que siga adelante. Guipúzcoa ha pasado de ser el territorio de las grandes broncas a ser el territorio de los grandes erroncas. Ha pasado de ser el territorio de los líos a ser un territorio con brío. Y lo habéis hecho vosotros. Beraz, arrotasunez, arro moduko egotekoa da, egin duzuen lanagatik. Eta hori, alderdiaren izenean aitortu behar dugu. Zergatik, guretzat oso importantea dalako Guipúzcoa. En nuestro proyecto político, Guipúzcoa es clave. Hace 4 años lo dijimos claramente. En aquella pelea de legitimidades, en aquella pelea de proyectos políticos, Guipúzcoa era clave. Y salimos adelante. La ciudadanía nos entendió. Guipúzcoa sigue siendo hoy clave en el proyecto político del PNV. Por eso hay que seguir en el camino marcado, en el camino emprendido. Estamos en el territorio de la innovación y de la automoción y dicen, ¿no, Arantxa?, que el futuro es híbrido. Yo también soy un poco híbrido como vasco, duermo la mitad de las noches cerca de una refinería con octanaje antiguo y la otra mitad de las noches con energía marina en Zarauz. Entonces, precisamente igual, o quizás por ser un vasco híbrido, creo que a nuestro proyecto político también debemos incorporarle ese concepto, tener un concepto político, un proyecto político híbrido. ¿Qué quiero decir con eso? Pues que tenemos que aunar 2 conceptos. Uno, somos un partido nacionalista, somos un partido abertzale, tenemos una ideología, tenemos unos valores, una forma de hacer política, una forma de entender este país, una forma de entender este pueblo, de dirigirlo hacia su libertad, ¿cómo no? Y tenemos que ser fieles a esa línea. Y también tenemos que saber escuchar a la gente, escucha activa. Tenemos que saber cuáles son los sueños, las necesidades, los problemas de la gente para darles solución. Porque nosotros debemos ser el partido de las soluciones. Nuestros cargos políticos, nuestras concejales y concejalas, nuestras alcaldesas y alcaldes, los diputados generales, tienen que ser agentes de solución, no creadores de problemas. Por lo tanto, jakin badakigu bi kontzeptu horiek uztartzen asmatuko dugu. Urtebete bat daukagu gure aurrean holan jarraitzeko, irmo ta tinko jarraitzeko, bihotza beroa, burua argi eta oinak ibiltzeko prest. Hori da egin behar duguna. Lehen esaten zuen Josebak, geroa, iragana. Etorkizuna ez dago idatzita, ez dator. Etorkizuna idazten da. Etorkizuna ez da patua. Guk egin dezakegu. Guri dagokigu etorkizuna eraikitzea. Guri dagokigu etorkizuna lantzea eta idaztea. Gipuzkoako etorkizuna gure esku dago. Irabazi behar dugu. Eskerrik asko. Eta badakizue ekilozu lanari eskerrik asko. Hau da elkarlanaren isla, hau da etorkizuna, zuek zarete etorkizuna, elkarrekin etorkizunerantz. Eskerrik asko denei etortzeagatik. Denak.